Urtea daramatzagu eraldaketa prozesu baten eta gure helburua da eredu propio bat sortzea non ikasketa prozesu pertsonalizatu bat eskainiko diogun ikasleari, ez? Eta hortarako ulertzen dugu ezinbestekoa dela ikaslearen autonomia garatzea. Nola ulertzen dugu pertsona autonomo bat? Pertsona autonomo bat ez da gauzak bere kabuz bakarrik egiten dakina bakarrikan, baizik eta erabakiak hartzeko gai dana, erabaki horien ondorioak onartzeko gai dana eta baita ere ebaluatzeko gai dana bizitzan zehar erabakiak hartzen jarraitzeko, ezta? Jaio ez gera autonomo jaiotzen eta autonomia garatu egin behar dugu, baina autonomia hori ez da garatzen urteak betetze hutsagatik, baizik eta trebezia batzuk garatu behar ditugu benetan pertsona autonomoak bihurtu nahi badugu. Autonomia ikasleekin ikastetxean lantzeko 4 oinarrizko kategoria antolatu ditugu. Bata planifikazio eta antolakuntza, bestea erlazioekin lotuta dagona, bai bakoitza bere buruarekin, ingurukoekin eta ingurunearekin erlazioa, hirugarrena erabakiak hartzeko gaitasuna eta azkenengoa autoezagutza eta autoebaluazioa emozioekin ere lotuta. Orduan, 4 arlo horietatikan zein trebezi lantzen ditugu zehazki aurrezkuntzan. Lantzen ditugu helmugak zehaztea, planifikatzea eta ebaluatzea. Eta trebezi hauek garatzeko behar duguna da nolabaiteko egitura bat izatea benetan trebezi hauek lantzeko, ezta? Eta egitura hori lortzeko egin duguna da eguna 3 momentutan antolatu. Egunaren hasiera, egunaren garapena eta egunaren amaiera. Egunaren hasieran helmuga formulatzen dugu eta egunaren planifikazioa lantzen dugu. Berez, adin hontan helmuga da planifikazioan zehaztuko ditugun jarduerak betetzea. Eta azkenik egunaren amaieran ebaluatuko dugu ia helmuga horiek lortu diran edo ez diran lortu, bete diran edo ez diran bete. Planifikazio hitza aurrezkuntzatik oso aldenduta pentsatu dezakegu dagoela, ezta? Baina berez planifikazioa lantzen dugu irudien bidez, oso modu bisualean eta ikasleentzako oso gertukoak diren jarduera eta ekintzekin. Eta iruditzen zaigu guzti hau aurrezkuntzan lantzen hastea oso importantea dela, zergatikan, porque prozesu bat barneratzen dute gero urrengo etapan, urrengo urteetan modu sakonago baten garatuko dana eta ibilbide bat hasten dutelako.